onena. Munduko onena. Hauxe, Munduko onena. Gauza bat? Lan handi zen, bai. Munduan dagoen gauzik onena. Bai. Maitasuna? Txaka, harin ditzen bezatzen. Bai, Bueno, txaka, maitasuna, biluze. Txaka edo maitasuna, bietako bat. Bai. Bueno, maitasun ezin guratute oso pozik gatoz gaur baita, eta zela gure lehiakiak biluzea zela doa. Kutsibeten dika, Zuaiz eta Xuban, Unate Taller. Horgatu, Hasi horretik, txaka alde edo kontra? Alde. Badago txaka laranja eta rosa, ezta? Laranjaren alde eta rosa, Ondo hus. Segurako maia dago, Badaki. Zari dan. Uxuen dika, zemo duz. Gabon. Bueno, esango dizuet, datu bat. 15. saioa, Miluzen gurekin. Horrek esan nahi du, Jon eta Xirren marka baia parekatu dugula. Eta hemen beste marka handi bataku, Urtzi eta Iban. Eta Ibanek egin zutena. Hemen. Bai. Orduen, hortzi zauzia ja, Uxueten dika Miluzeko historian. Olimpoan. Sartzen. Zemuz, Uxue? Ongi. Gero eta geizeu, gero eta beto? Bai, bueno, eta batez ere harrituago, ze hasieratik ez genuen espero hau, eta oraindik ere, ez dugu espero aldiro ere, ez. Hendika, zaretaia pixka bat ditu eta... Egia esan oso gustora gaude, Ez dugu joan nahi, batez ere oso gustora gaudelako eta oso ongi pasatzen dugulako. Eta faltzen eta oso ondo ematen dizuegulako. Bai, ez da batez horreitxik. Laizter esango dula, nik egiten dut Miluzen lan eta gero berriara joaten naiz tarteka. Tarteka. Ba, gogoratu, gure iruñarrak 15 saio daramatzatela gurekin, 2.250 euro eskuratuta, oso ondo, eta gaurko atiepez zabalzabali zuentzat. Hau pazuek. Eskerrik asko. Zuaiz eta Xuban, bigarren ez gurean, ondo bikote? Bai, sondo. Leku hartuta, sikiera. Bai, bueno. Hobeto aurrekun baino, Lehenbiziko lasaiago. urratxori eman. Bai. Gaur sokatiraren existentzia ere ondo presente dugula, za? Hori ere egin behar da gero, finalera iristeko noski. Txaka gora eta bera aritu gara, Zuaiz, hori animalia bada edo zer da? Albaitaria baitzara? Ez dut uste. Karramarra horren batetik etortzen da edo? Albaitaritza ikaslea, animalia gustokoena? Gustokona? Horrela, sendatu, ze ingo zenuke gustora? Sendatu, beia. Beia handi Eta bat. jande bai, bitatik. Sendatu eta jan ere bai, Ze, bi aldeak dauzkazu, Behi bateri txala, jaizoten lagundu eta zerra. Eta gero akabatu eta jan. Bueno, baina osasuntxo egongo da. Ja. Sikiera, Xuban, zuk orain arte ikusentzunezkoan, ikasitakotik zerbait azpimarratu beharko bazenu? Gauza asko. Bai, Zin ditut esan, kriston pila dialako. Litekena, oraindik ez duzu ezer ikasi, akaso? Gertatzen da tarteka, ikusentzunezkoan 4 urte pasata? Zelbururekin, Xuban? Ba, nei kazetaritza eta hola gustatuko litzaiteke. Ados? Hor bukatzea, zuen. Ondo. Zuen lekun. Ondo, hemen aritzeko kazetaritza lan seria egin gara, Kode deontologikoa egunero errepasatu. Bai, Miluzeko aurkezle bai? Bai, nei oitako gauzak asko gustatzen. Bueno, lehen kikezen, orain ni naiz, gero Xuban, akaso? Ilazki beti hemen, Egun urtegaz. Ongi Zoi, Xuban, ondo pasa, animo. Eskerrik asko. Una soi erretorri barri izan moduz mutilek? Ondo? Urduritasuna purbet. Apurra bai. Bai, hasi erandalako. Etorritaz ez sentitzen da oier. Erakutsi nahi edo, pasatu nahi edo. Bai, bueno, egia esan oso urduri. Bai, normala. normala. Aldia oso urduri. Baina, Eta lehenengo galdera gaude. txarrena. Ganera, ja egin dugu txarrena. Gu laguntzeko gaudela zen. Unas, non dizatoz dien? Egiatik hemen ondoan. Bueno, Egin donostian ondoan, bai. Leku ona? Bai. Egia ustotik? Donosti ondoan, Herri izaera daukazu zuek ere. Bai, noski. Hori antiguotarrei entzun izan diegu. Baita, anaiak, baita. Anaia. Beste herri bat. Ederto, hausako lagunek, umetako lagunek, Bai, hoi da. Txikitatik ikastela bertinen, eta kuadrillak, bai. nork ekarri du nor, Miluzera, nola animatu zarete? Bueno, ideia beha botazia, baina ez zaio gehi ikostau konbentitza. Ondo. Zuere prestinen, ez Bai, da, hori da. zeratik. Oier eskuala jan zauzi, Bai, Ze taldetan? egia eskualoian. Eta ze ikastezu orain, zuk? Ingenieritza zibila, Unas, donostin. zuk ikasketa gutxi. Orain arte historia egin eta orain aurren urtean hasi hezkuntzarekin zozera egin, hemen Donostin eta... Historia hasi eta orain historia da. Ta historia baitu. Unas, Oier, ongi etorri, leku hartu, sorte hon, hau pasuek, eskerrik asko. Historikoa... Bueno, bai, jo, txalola, zari, bai. Gogotez geratu, Beti ongi etorria txaloak. Jendeak ere bai irakizera torren, Historikoa, gure zakua. Eskatuta onberrak. Kopurutan gabiltzan, tamorran bezez, gaur jokoan... 72.672
Bilbon Errondoko auzoetxea eta Arantzan sekulako aterpea bertatik gure publikoa gaur ere, hau batzuek! Lanien hasiko gara, usuetan dika, arrasto-zarrasto, gure lehenengo proba, puntuak pilatzen aste hasieratik oso garrantzitsua, lehenengo arrastoa, lehenengo taulan, batzuetan loreak aurkitu daitezke bertan. Hilerria. Denda. Una seier? Lorontzia. Albiste guztien berri dauka. Eskela. Eriozarekin, tematuta. Borgoña. Bai? Telebista. Eguraldia. Plaza askotako alkatea da. Kioskoa. Lauro gehi puntu. Oso ondo. Oso ondo. Jolas egin behar da, arrasto-zarrasto, alkatea, esan dion dikak da bestik, alkatea ez, plaza. Irudimena. Ondo, jolas egiteko ariketa, zuaitz, Xuban, bigarren taula, lehenengo arrastoa. Marrazki bizidunetan ezagutu genuen. Doraemon. Mickey Mouse. Txintxan. Aze estiloa duen igerian. Nemo. No? Sirenita. Eta ere? Uxue pentsatzen, ez, hori ez da bidea. Guna astu nahian da. Ez ba, paso. Paso, Lagun taldeari kuadrilla esaten dio. Artz txikiko ahatea. Konkretuki. Kuakua. Ahatea. Atea. Hori, nik hartxiki gogoan dut. Patxal da hori. Patxal. Patxal zen. Bai. Hartxikin agertzen zen ahatea, eta kuadrilla eta horrelakoak esaten zituen. Bueno, oso ondo. Hosti, zarritxatea. Bai, ez da? Nor da hori? Atea, Zuaitz, ondo. ahatea, albaitaritzaren ikuspegitik, sendatzeko animalia erraza da. Bueno, bai. Bai, ondo? Jateko ere bai. Eta gero, oso ondo! Zuaitz egin du albaitaria eta gero mataeroa da menean. Sendatu! Iatetxi ezabaldu, una seier. Hirugarren taula. Leheneko arrastoa. Lurrez zinguratuta egotearen zale da. Zuaitza. Ondo? Satorra. Oso ondo. Zizarea. Bokal bakarra aukeratu zuen. Arrasta ona? Paso. Bai? Pues. Zuek, Arra. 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 Bokal bakarra? Paso. Bi bokal dira. Argazkiak ateratzean agertzen da. Ze arrasta ona hau. Naixoier. Flasha. Ai, Nalurra. Paso. Flasha. ondo esan. Ah. Venga, guai. Errioxan, txorizoarekin elkartzen da. Bueno. Txorizo eta zer? Eta flasha, Matxa. Matxa. Patata. Patata! Please. Gracias. Hirurogeita hamar puntu. No. Zue patata esaten duzu hori ez da. Zer hori jazta. Ba, esateko eta patata. Patata, zer esatezu? Txiz. Nik mi luze, Batzuk diote... Nik gauero mi luze ikusi, beti esaten dut hori. Batzuk diote esan behar dela hitz bat, esez bukatzen dena bukatzeko horrela. Irri bartxu. Baize, alta esan da horrela, beratzen da. Bereziki horrela esaten mozu. Dena dela, imintzio batzuk usu bendik hartu lekua mesedez. Zuaitxuan, argazki bat ateratzeko moduko ariketa geratzen zaigun. Denbora. Etxea. Gaztelua. Eliza. Tximinia. Bale, zer da? Kea. Ez? Olentzero. Ez? Etxea. Teiatua. Teiatua, ados. Teia. Eta hor, Ez. Antena. Bai. oso ondo.
Animalia, astoa. Txakurra. Albaitaria, mesedez. Zuaitz? Katua. Untxia. Arratoia. Ez. Nor da? Zer da? Txakurra. Ez? Katua. Ez? Zaldia, txerria. Bero? Jabalia. Zer? Basurdea. Jabalia. Ia ba, zertan ari da? Indizioa. Eskultorea. Ez? Zaina. Zainak moztu. Ez. Tatuatu. Tatuata Nortzu dira? zaila eta Tatuatzea. klientea. Bai, bezeroa. Oso ondo! Vale! Basurdiri, txakurre, zainak moztu. Hau da saio bat harina, entretenigarria. Ongi etorri niruzera, zainak moztu. Ega ba. Errealitate gordina. Zuaitz, galdera, basurde horrek, aurpegiagatik ze sintoma zituen? Oso ondo etxean. Ez ezta? Oso ondo, indika, oso ondo. Danak, 60 puntu hau bazuek. Oso basati! Ondo, oso basati. Bai. Oso basati. Zoitxuan, zuek aktore orain, hartu lekua. Unaxo hier, puntu gara ditugu, Puntutxu batzuk. Opa, egia, gora herria. Demora. Txon. Txarrun. Eta baina, zi. Juntadu. Bale, zer da hori? Hau, ez, zuaitz. Txinpartak. Ez. Ez? Imana. Oso Bai. ondo hori, bai. Euria. Ez? Zaparrada. Kaskabarra. Ez. Elurra. Bale. Elurra? Elur bola. Elurrezko panpina. Elur Bai, panpina. Bai. Txotx. Bai. Vale. Nortzu Sarrotegian dira? txotxeitea. A ber, Sarrotegiko txotxe eta bezeroa. bai, Bai. oso ondo. Txotxeroa Vale. eta bezeroa. Onduz, hor! Historia zabaldu. Ez, eta badago novela baterako txotxeroa eta bezeroa. Novela erotiko bat. No zarantzari gabe. Zagardotegian. Zer izango da, ba. Haupa, bueno, bai. Bai, irrogei puntu! Moztu, segi, txalo. Bestela, Ez, nien nahi lotxatuten, bai, igual. literatura gustatzen zaiguta, bai. Vale, listo. Monzuz puntuek, aurreratu zara, lotxatu izara. Bai, barkatu. Bai, ondo. irrogei puntu. Txalo ero Bai, berriz bai, ere. oso ondo. Oso ondo. Leku hartun? Orain, beste ariketa, ojo, ni txotxeroa eta bezeroarekin egiten naiz. Txotxeroa! Unaxo hier hartu leku. Txotxeatzen hasi naiz. Uixu hendika, bestaldean zuek. Jode, hau da, hau. Apa, mi luze, denbora, goze. Pentsatu ondo? Hauke, banatu lanak, haupa, Ozen? zuek. Bai, Hasi. Gidaria, Gidaria, zulatu zaio gurpila. zulatua, Bai, katua. Eta zertan ari da? Gurpila aldatzen, Bai, kotxeari. Tea, Kafea. altzen. Oso ondo. Isun bat, Ez. Bertsolaria, kantatzen ari da, Bertsolaria. bertsolaria eta gaiartzailea. Oso ondo. Oso ondo. Buah, Ederto, Tragarria, veteranoen eta etorri berrien arteko konexioa, ederto, 60 puntu denak asmatuta. Oso ondo, beroglifikoetan murgiluko gara, usuetan dika betiko moduen, bueno, bastauek hasti eta... Zamen erantzunkizuna? Berezik urkuri gaude gaur, gauza bat engatik. Bada hemen, bueno, maio hontan jarririk, persona bat oso estrategia ona duena eroglifikotarako, eta ez dut igual bera kontatu beharko lukela. Zer, a ber, zer da hau? Bai, ez? A ber, Xuba kontatu. Juan? bai, guri esan ziguenen, miluzea, ja etorriko ginala eta hola, nik ikusitut iraietik honeainoko jeroglifiko guztik. Eta indet dokumento bat, oikonak dian irudik, pertsonajek, baina, bueno, kontutan ez hartzeko, eta berdin, erreixak eta hola. Hori guztia egin duzu noski, klasean zenduen bitartean, Pues claro. ikusten zunezkoa ikasten. Hori da zure proiektua. Haukazu PDF bat antolatuta. Wow. Eta hori pasadiezu beste. Ja. Zuaitzi bai, baina beste ez. Oposaketetarako prestatu du. Sekulakoa, Eroglifiko Ez gintzan. dakit, txalo mono edo seguridade kuri esan nago atratzeko bete. Zalantza eratu nahi, txalo bat. Langile. Maite ditu nik langile. Igual ez daula ez da bat asmatuko gaur. No? Ondo. Eroglifikoa jarrita. Ze horritan zen hau. Guau, bau ikusi behar dugu.
Usuetan dika, lotxatu apur bat ez egitearen ekstelik zuek. Hori. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Nor zen hori? Ikaskidea. Ikaskide oia. Bikain. Ikaskide oia. Ikaskide oi bat. Ikaskide zen. Ikaskide hoi bat. Ikaskide hoi bat. Ondo. Noski. Ba, ilazkiri ele aldatu, kagaitxik, ikaski, eta lehoiari ele hori degaitxik, deoi, eta lehoi bat zan, deoi bat. Ikaski deoi bat. Oso ondo? Eta hori, fitxari gabe, Oso ondo. Usuen dika, bigarren hieroglifikoa denpora. Bultzatu egin behar da. Berrera bilera. Bikain. Ardiak B-errera doa. B-errera eta bil-era. Berrera bilera. Oso ondo. Zeona, eroglio, Bai. Oso eroglifiko ona, etxalo Bai. berari ere. Eta egun puntu zuentzat. B-errera, bil-era. Ba, zuaitz eta zuan nik uste dut eroglio ez da etortzen inoiz, holan eskuimoten eta... Baina etortzeko. Zuban, bai, etortzeko. Diplomaren bat banatzera edo etor da dila. Ez bai merezi dau. Ba, bai. Eroglioaren lanaren fan bat daukagu Zalantzari hemen. gabe. Ondo. Oa impresiokin, Bai, bueno. Guazen, zuaitz, zuan, lehenengo eroglifikoa denpora. Bilera bat izan dugu, Alkatea. bale? Alkatearekin. Alkatean. Oso ondo. Alkatearekin. Hau ez zion apuntetan, Hau ez zegoen apuntetan, hau patxino. Agertu izan da, Bai. Baina esan nun ba, hau ez da zalduko. Ba, begira. Hau ez dut apuntatuko. Bueno, ba, saldu zaigu. Al Pacino, alkatearekin. Oso ondo. Ederto. Oso ondo. Ja, bigarren agertzen den. Bigarrena, zuaitz, Xuban denpora. Utziko aldizkidazu. Apunteak. Bale. Prestatu da egon da, bez? Apun, bueno, ba, pertsona hori apudalako, apunteak daude, oso ondo, apunteak. Zerraza, hau bigarren gaieko bosgarren puntua, oso ondo. Oso ondo. Egun puntu! Eta bitartean unaseto hier pentsatzen. Noiz etorri gara, nortzik? Nola etorri gara? Zer da hau? Eroglifikoetan zen moduz, etxetik eta? Bueno, Bueno, defenditzen gara. ondo. Ja, ba. Gero hemen hauri, askartasuna eta urduritasunei aurre egin data. Hau pazuek, Venga, lehenengoa, denpora. Etxera bueltatu zen. Bale, ze ikusten da? Ze zeinu da? Man, bueno, Euskeraz? Mutil. ar, Bale? ar musu, Nola esango dute, arpa, horrek? arpa, nada, lana. Arraren zeinua. Arra, pa, musua aurren izkeran. Eta nada, lizpiloan alderantziz irakurtzen dugu. Ladan, arrapa ladan. Arrapaladan. Bai, apurtxu eta niño eta hortxe, egon gara, Venga, una soier, bigarrena, denpora. Oraindik ez dut liburua, segiten dabil. Listua gota? Bale, nola esaten dugu, eroglifikoetan? Txistu. Ez, labur hau. Venga, da, nora? Txist. Nora? Itxi. Ez? Eskura. Bale? Eskutitz. No, Eskura? Oh. eskutx. Eskura, tu. Eskura. Tu egin. Ah, Esaten bale, dugu, bai. listua gota, tu egin, eskuratu. Joan, igual apuntetxo batzuk. Baina egan beharko. Ba, ez da. Eskaera eginda dago, punturik ez dugu banatu. Txalo gero denei alere, ondaritu ikata. Eta zazpikitxo bat, Arraian Ilaski, Orreaga izeneko miluze zale batek bidali baitigu. Aurretik ere, heldu zaigu, izan dugu aurretik honen berri, zartaginen afera. Itxaskorrak, ez itxaskorrak, azalera ez itxatxi zakarra. Alegia, ez dira itxaskorra, baina gero zakarra jartze dute. Ez da itxasten, baina gero zakarra dira. Ez du zentzurik honek, beraz, aurretik ere aipatu izan dugu, ea Orreagak eskatutako honekin ere, konpontze duten akatsa. Eskerrik asko Orreaga bidaltzegatik. Azalera ez itxatzi zakarra. Ez itxaskorra, besterik gabe. Ja. Gero zakartasun hori. Ondo. Guk zakartasunik ez, gozotasuna behar dugu. Bai. Zuen ahots eztiak entzuna ditugu. Nik uste dut egin behar dugula, Bai. Bi zatitan. Lehenbiziko zatia, Arantzarrek, miluzeko esku atxeden hartu ezazu. Eta bigarren zatia, Itxaron, zeinek irabaziko dau. ikusiko Zer da, dugu. duelo bat? Hau da, estanda saioa batean, ikusiko dugu. Venga, Bat, bi, eta hiru.
Hau elkarlana da. Elkarlana, baina esan duke afinazioa, erritmoa kontutan izan da. Arantzak irabazi du, bueno, Bai. Baina bilbotarrak ere, ondo. Uxu, endika, batez ere irabazi du musikak, zalantzari gabe. Arteak. Kulturak Euskal Herriak. Pega, ba. Eta Nafarroak. Beste zio zer gehitzeko, Bai, Xuban? ez Momentu poetiko ni? Oso ondo induela. Oso ondo, bale. Apuntatuta dauzkat abesti guztiak. Eta honenak izan zarete zalantzari gabe. Uxu, endika, lehenbiziko eskua zuena, az gaitezen lanean, indarrarekin egingo du aurrera. Hala dio enuntziatuak. Zenbat metroko altuera du Londresko noriak, 155 metro, 145, 155. 155. Not. 155. Bigarren errebotea, opa egia. 155. Hori da egia, oso. Te batzuk, azteko. Aurrera. Zure moderno dantza? No. Norrentzun dugu zu kantuan Eider, Deine, Ilargi, edo Sara Zurtza? Eider. Fabikote? Ilargi. Sara Zurza. Donostia izeneko beste herri batekoa. Sara. Deine zen, erantzun zuzena bai. Batzuk? Nor da argaziko aktorea? Iñaki Irastortza, Maite Bastos, Itziar Aizpuru edo Teresa Kalo? Itziar Aizpuru. Masondo. Itziar. Ene. Nola esaten da, indarra ganora, sakanan, pertzekoa, iguraina, dulebrea edo potokeria? Dulebrea. Masondo. Batzuk? Zein da bat-bateko ideia adierazten duen onomatopeia? Fu! Dapa! Dida! Kask! Dapa. Ondo? Zeta? Indarrarekin egingo du aurrera. Azalpenak dio, Jokin Altuna pilotariak berriako elkarrizketa batean esana. Berriako elkarrizketa batean esana, Uxu, Eskatu nahi duzu, Bai. Bai? Saiatu gara. Bai. Min egiten dit zalantzan jartzeak min dudala. Ez da posible. Bai! Segituan! Komodina, ondo. Ederto! Zuaitz, Xuban, bigarren eskua, zeuen eskua izango da, eutxi, puntuei, komodinari albada, emakumeak holtza gainean. Honela dino. Zenbat neurtzen du Gasteizko plaza berriak? 62 bider, 62, 67 bider, 67, 62, bider, 62, 67, bider, 67. Errebotea. 72. Ez. 67. Norenak dira Euskaldun berriaren balada kantuaren hitzak? Hau da makila, aditz klase pila, hitzak beste mila, animo mutila, esaten dute baina ez da hain fazila. Ona. Maialen Lujanbio, Xabier Ramuriza, Jon Maia, Jon Sarasua. Xabier Ramuriza. Errebotea. Jon Maia. Errebotea. Jon Sarasua. Osondo Sarasuarenak. Bueno, esango dugu bide batez... Barnetegi honak eitzen dizela, Garantzako aterpien bai, Euskari ikasteko. Kantu hauek entzuten dira bertan eta... Honek entzuten die, ondo. Ze ona. Nola esaten da? Zuaitz, Xuban,
Ezerrez, txorierrin. Erbatz, berbatz, zerbatz, ardatz. Erbatz. Osondo. Batzuk. Norena da esneduna margolana. Anton van Dyck, Johannes Vermeer, Caravaggio, Rembrandt. Anton van Dyck. Rembrandt. Errebotea. Johannes Vermeer. Errebatzuk. Ari gara, pixkanaka. Ze talderekin sinatu berri du kontratua Jon Barrenetxea txirrundulariak. Astana, Barain, Movistar, Cofidis. Movistar. Osondo. Ka. Beste galdera bat? Bai. Entzun. Galtzen duzu harima gorputz guztietan, zauriren bat biztan, edozein lekutan, zauriren bat biztan. Norrentzun dugu kantuan Eire taldearekin. Idoia Zurmendi, Olaia Inziarte, Sarazo Zaia, Olatz Salvador. Olatz Salvador. Osondo. Oigote, puntua pilatuz, letra ere agertu da. Ane Lindane humoregileak elkarrizketa batean esana bildu dugu. Txape da bidean esandakoa. Eskatuko dugu? Saiatu ingo. Esan. Humore bakarra, vale. Humore bakarra egiten dit, debekatu egin didatelako. Ez da zuzena. Hortxe gabiltz, beste saiakera bat. Ondo, venga. Galdera txubet. Lehenengoa. Ze koloretakoak dira. Batez ere, zubi honen burdinak. Gorriak, urdinak, berdeak, horiak. Gorria. Urdinak. Erto? Ge. Saiatuko zareta askatzen? Una, Xoier? Edo ez? Bai. Venga. Humore zakarra egiten dit, debekatu egiten digutelako. Ondo erreparatu. Bai, akat txiki bat, iak jarrita daude. Zuaitz, Xuban, ze disiplinatan aritu zen Elsa Schiaparelli italiarra? Modan, pinturan, zineman edo eskulturan? Moda. Humore bakarra egiten dut, debekatu egin digutelako. Zuaitz, Xuban. Humore zakarra egiten dut, debekatu egin digutelako. Zuzena da? Oso ondo! Hori bai! Zakarra. Oina, bale! Egurra, Ane Lindane. Na, Xoier, zuek ere? Beste pixka bat? Hartuko zenukete, puntua, komodina, ja ba. Bizitza osorako lana, dio enuntziatuak. Zenbat urte bete zituen herri gora ekimenak 2023an? 10. Bai? Oso ondo. Te? Etzarak? Zer kendu dugu argazkitik? Kioskoa, eskultura, Elizako dorrea, edo farola? Dorrea. Oso ondo, Aiotz plazan. Letra gertu da. Eta musika. Udazken lizunez, zaude jantzia, izar zerutarren. Nola jarraitzen du? Kantuak. Argia, eztia, irria, edo zauria. Argia. Irria. Zerra. Lizunez, zaude jantzia, izar zerutarren irria.
Hor badauz jarraitzaile sutsu batzuk, hor izkinan, bai? Benitoren zale gaztenak izango dira. Superzale. Bai. Bizitza osorako lana, zuek ere baduzu lana bazkatzen Unaxo Iersegi. Nola esaten da, bortizki birarazi, garazin. Xirurikatu, igurikatu, abarrikatu edo adikatu. Abarrikatu. Errebotea. Igurikatu. Sigurikatu. Ondo. Abatzuk? Eñauto Elorri eta musikariak Iruña Herriko Euskal Herria irratian esana. Bizitza osorako lana. Segi, egingo dugu. Nor da argazkiko pilotaria? Aron Arbizu, Peio Etxeberria, Erik Jaka edo Jonander Peña. Peio Etxeberria. Osondo. Erre batzuk. Askatzeko aukera ere bai. Oraindik ez? Segi ba. Zein bertsolari den proiektua da Beira? Marrazoak moztu du itxasoa bitan, ez bata arrain bat nahi baitu afaritan. Jon Maia, Igor Elortza, Odei Barroso edo Jon Martin? Jon Maia. Beste batzuk baditu baina. Jon Martin. Osondo. Apa, Jon. Oh. Bai. Saiatuko zarian? Saiatuko gara. Bai. Sormena, bilaketa eterno bat da. Bai. Bai. Osondo. Bigarren komodina. Markagailuak ari danok zein da zuzenaren aurretik. 520 puntu eta 2 komodin. Iruñean, 430 eta komodina zizurtik Milagonan. Egi auzoan, Donostian, 240. Komodinik ez. Ba, Unaxo Ier, ausart egin beharko duzu, Ariketa? Usuendik azte bokaziko zaret erantzuten, lehenengo errondan jakin nahi duguna da, sekuela eta prekuela dute. DBH, Goenkale, Aupatxe Beste, 2 eta 1, irabazi arte, The Tracy Ullman Show, .koma, Breaking Bad, The Good Wife, Game of Thrones, Joey. Aupatxe Beste. Agurretxe Beste baita, jarraipena. Breaking Bad. Eta gero etorri zen Better Call Saul. Sekuela edo prekuela? Unaxo Ier. Game of Thrones. House of Dragons izeneko prekuela bat du. 2 eta 1. Izen bereko spin-offa izan zuen 2012an, bai? Zuaitz, Xuban. The Good Wife. The Good Fight izeneko spin-offa egin baitzuten, egile berberek. Unax eta Ier. Joey. Joey, Friends telesaileko pertsonaia, gero telesail propioa izan zuena. 3 akatsekor zerraitzen dute, eta 2 erantzun zuzen, oraindik. .koma. Webseria da, ez du sekuelarik izan, sekula. Zuaitz, Xuban. DBH. Bueno, The Tracy Ullman Show. Eta hemen sortu zen The Simpsons, telesaila. Unax eta Ier, aukera ikaragarria, taula osoko puntuak eskuratzeko. Goenkale. Hasi berriaken spin-offa, 150 puntu! Unax Ier zuentzat. Bueno, bardindu ditugu kontuak. Bigarren errondan, Zuaitz, Xuban zeuk erantzuten hasi eta 30 urte edo gutxiago dauzkaten musikariak. 30 edo gutxiago. Intza Unanue, Sara Azurza, Pello Reparaz, Zuriñe Hidalgo, Latz Salvador, Sara Sozaia, Olaia Inziarte, Josuna Arakistain, Kaina Kai, Idoia Surmendi, bengo. Kaina Kai. Apirilean 28 beteko ditu. Bengo. 57koa da. Olaia Inziarte. 89koa hau.
Josune Arakistain. 28 beteko ditu honek ere. Idoia. 2000 urtekoa. Vale. Bai. Komodina. Komodin bat, erabiliko dugu. Pintza Unanue, hori otarra agertu du, 86koa. Zuaitz, Xuban. 3 akats eta 2 erantzun zuzen. Olat Salvador. 80koa da. Unas eta Oier. Sara Zurza. Usu eta Handika. Erantzun zuzen bakarra. Sara Zozaia. Komodinik erabili barik. Ja. Zuzena da. Baina zuzen, 150. Ez da posible, ez da Ez dita posible. deskarteak egiten, bai. Bai. Unas, Oier, guztia erabakitzeke oraindik. 3. errondan, euskal dantzak dira. Kikil dantza, zeri dantza, asuri beltza, txulalai, eltzeoko dantza, erronkariko txontxuna, neoiz dantza, larrain dantza, zebu dantza, kasarranka, Iribasko ingurutxoa. Azeri dantza. Hernanin eta Andoainen dantzatu egin dena. Asuri beltza. Nafarroako jaurri eta erreti dator. Larrain dantza. Bizarran, ezin bestekoa. Txulalai. Arabatik, bai. Vale. Kasarranka. Zekeition, hau? Komodina. Hortarako dago? Bai. Trukean erantzun zuzen bat. El ziegoko dantza. Unas eta Oier. Kikil dantza. Asmatutakoa da uda. Usu eta Handika. Bai. Komodina. Erronkariko Txontxuna, txuna. oso dantza politxe. Zuaitz eta Xuban. Seguru gara baino. Iribasko ingurutxoa. Ingurutxoa. Ederra. Eta taula osatuta, 150 puntu gehiago zuentzat. Markagailuak honela geratu zaizkigu 670 puntu. Usuak eta Handikak Zuaitz, Xuban, 580, 380, Unas eta Oier. Unas Oier, ondo, egin beharrekoak ondo eginda, kikildu gabe aritu zarete dantzan, baina lehenbizikoa eta azkena izango da aldi berean. Bai. Pozik egindakoarekin denaren, Unas? Bai, noski, bai. Bai, ez da? Ondo, bai. Lehiakideak ere. Barrutik ikusi, bai. Gustatu zaizue, hemen platoan egotea, esperientzia... Esperientzia zona. Horrela, gero ikusi dut, kamisetaren bat ere ekarri duzuela, ez dakit. Bai, bueno. Zerbait aldarrikatu nahi duzen. Merchandising-a, pixkat. Agurren bat bidali, nori... Bueno, ez da, egiako lagunei eta elkartei. Oso, Herriko elkartei. Zik elkartei, oi. Zalantzari gabe. Unas Oier, eskerrik asko Unas eta Oier, bizitatik. Zuek. Ni esker. Uxu eta Handika, 15 garrenez, nilu zen. Zoitz eta Xoan, zuek ere aurrera, Bai. Eta orain zer dator? Finalan aurretik sokatik. Oso ondo! Hori ondo gogoan hartuta, apuntetan errepasatu hori, Bai, Xuan, bai. komeni data. Bueno, aurrekoan aurrera intzuten Uxuek eta Handikak, gaur akaso zuen finalera, Ara, Hortarako erantzuten lehenbizikoak zuek, puntu gutxiagorekin zerkatuta. Prest, ondo erne, Bai. bartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Zea markadatakoa da Gris filma. 70. Zuzen. Zer dauka Japoniako banderak erdian? Puntu gorri bat. Boi. Zein herrialdetan dago Montserrat mendia? Espainian. Bai. Katalunian. Katalunian, bai. Zer obiekturi helduta jeisten da Zeledon urtero? Euritako bat. Bai. Saskibaloian, noiz aldatzen dira kantxan aldez?
bigarrena pasatakon. Alegia bai, partida erdian, zuzen. Ze forma geometriko du estoparen seinaleak? Irukia. Oktogonala. Zein urtarotan gertatzen da pertsaiden euria? Udan. Udan. Heidik zapatak erabiltzen zituen, bai edo ez? Ez. Ez. Zenbatean behin aldatzen da ordua Panaman? Bi. Inoiz ez, zein da tomate saltsa egiteko ezinbesteko osagaia? Tomatea. Noski. Zein jasok bustitzen du Jamaika? Atlantikoak. Karibeak, zenbatgarren mendean asmatu zen imprenta? 15. 15, bai. Zein herrialdetan du jatorria Brie gaztak? Frantzian. Zuzen. Nola jarraitzen du atxotitzak, egiak ez ditu? Hanka ugari. Bi bide, ze esan nahi du Zetaken azken diskoari izena ematen dion ahaztien hitzak? Azkena. Duela gutxi esan nahi du. Zein da Mongoliako hiriburua? Ulaanbaatar. Zuzen. Erromako zein eraikin da Flaviar anfiteatroa? Koliseoa. Zuzen. Zein musika talderena da Creep abestia? The Beatles. Radiohead. Zein kiroletan jokatzen da Stanley Kopa? Baloncesto. Hokeian, zein da Brasilgo hizkuntza ofiziala? Portugesa. Zuzen. Upa. Futbolean, ze hitz erabiltzen da jokalari berberak 4 gol sartzen dituenean? Hat-trick. Pokerra. Zenbat begi ditu lemurrak? Bi. Zein margolari dena da oroimenaren iraupena margolana? Caravaggio. Dali. Zenbat dezimetro gozatzen dituzte 2 metro? 20. Zuzen. Zein hiriburutan jaio eta zendu zen Molière? Paris. Bai. Gipuzkoako zein herritan dago trenaren Euskal Museoa? Donostin. Azpeitian, zenbat taldeko osatzen dute NBA Liga? 20. 30, beltza, gorria eta gorria. Xuan, ja ikasita sokatira zer da, zer sokatira ona? Oso ondo, Ondo? Aurre egin da. Ondo? Gaur hobeto? Bai, irugarrenan lortzen dugu, ikatzia? Irugarrenan? Bitartean mutile, gozatu asko miluzen guk zuekak bai, eh? Apa, bikote! Ondo! Zorioneku! Azken aldian, usu hendika, martxa osoan hartuta, Beste finala bat gaur? Sokatira polita izan da gainera, baina indar pixka bat gorde dugu finalerako, ezta? Bada zerbait. Bada zerbait zakuan ere, zehazki. Zamorrak mesedez? 62.675 euro! Azte publikoa gaur. Bai, oso osagarriak bi taldeak ere, eta txaloak ere joko ditugu aurrena txandaka. Arantzako aterpeko lagunak. Errondoko auzoetxekoak besteak. Eta denak batera orain hau bazuek, ze publikoa. Oso ondo. Oso ondo, ze pozik egon garan. Etxekoei deialdia, bat egiteko momentua geurekin atera aplikazioak, eta jolas egingo dugu. Jolas. Jokuan jarriko zaituzte duzu, Bai, broma gutxi hemen, Ibiltzen zarete menditik, Piskat. aitzuloetatik. Ez hainbeste. Klaustrofobia sartu zaigu batean. Zeleku ederrak. Bai, hori bai. Zebitxiak. Eskolaki, apengien batzutan. Ia baliogarria dan, usi bendika, zorte honon, gaur, finalean, jakin nahi duguna da, aitzuloak dira. Denbora. La olla. Sorginaren txabola. Goiko lau. Isturitze. Santima mine. Bentala perra. Gentil baratza. Aizkorritxo. Ekain. Mairu elegorreta. Izurristiko bizkarra. Egiaztatu, egingo dugu 11koa kokatu eta gero. Bostakat. Zego bakarra aldatuko.
Venga. Aitzuloak dira, galdetzen gabiltz. Aldaketak egin, egiaztatzeko aukera. Sentiko mine? Sentiko mine, bai. Bai, eskin. Venga. Lauko mugutu, bai. Bostakat? Tope. Eski zurian txabola bada, amigo, izan horrekin. Azkar eta beste egiaztatze bat daukazuen. Etzi bio, no? Bai, venga, ba, egiaztatzeko. Bostakat. Horietako zein dago ongi. Nik uste biak direla baietz. Hogei segundo lanerako, egiaztatzerik ez dago, baina lanerako bai. Vale. Isturitze bada, azuk uste. Gentil baratza. Venga, beste. Venga, Vale, vale. Denbora. Usuetan dika. Amaikakoak bukatu eta gero, urrezko galdera. Elkarrengandik 3 kilometro baino gutxiagora daude leku bi. Zeintzuk, denbora. Ezakit. Isturitze eta ditu izurrizki. Vale. Horbil zeudelako, Taulan bai. Ondo. Bueno. Zemuz? Oso... galduta. Oso galduta. Kobazulo barruan o kanpoan. Iunpetan. Ja, ez genekiz estrategia... Bueno, es que... Igual da historiako... Bueno, ez du esango deus. Santimo mine, barandiaran ekarriko dugu. Zuzena da? Kobazuloa da? Korte zubin dagoen Aitzuloa Bizkaiko aztarnategi garrantzitsuena du. Ekain? Bai? Deban, bertako labar pinturak oso ezagunak. Gentil baratza ez. Ataungo Aitzarte mendiko tontortxo bat da. Erdiaroko gaztelu baten aztarna daude bertan, baina Aitzulorik ez. Aizkorritxo bez. Zuzena da? Aizkorri mendilerroko mendia da, eta bertako trikuarria. Mairu Elegorreta, baietz. Dinogu, zuzena da? Arabako Zigoitia udalerrian dagoen Aitzuloa. Benta la perra. Aitzuloa da? Karrantzakoa. Txuku, nuxu, Uste baina dudeki. Izurristiko bizkarra ez da Aitzuloa. Eremu zuzena da? Artikutza mendilerroan, Nafarroan, dagoen Arrespila multzoa da. Isturitze ez dela Aitzuloa. Esan dugu. Zuzena da? Medio guztiak alderantziz, Isturitze, Otxozeleirekin batera, Isturitze eta Dona Martiri artean dagoen Aitzulo multzoa da, goiko lau Berritxun dagoen Aitzuloa, Sorginaren txabola Araban dagoen trikuarria, eta bukatzeko Laoia, Arabako herrizka aztarnategia da. 175 euro. Usueran dika. 1000 euro irabazteko aukera urrezko galderaren erantzun zuzenarekin. Galdetu duguna da ikusten ari gara elkarrengandik 3 kilometro baino gutxiagora daude leku bi. Gentil baratza eta Aizkorritxo aukeratu ditugu. Aukera zuzena izan da? 1000 euro jokoan? Laoia eta Sorginaren txabola Araban. Usue, Nika, ondo, beste saio bat, beste final bat, 175 euro gehiago, zuen poltsatxoa azten ari data. Segi, argibilea Aitzulotik kanpo, opo, egote! Etxeko guzti, mila esker zorionak irabazleari zue paizakin. Gabon!